nik uste kolpia, bien hartu. Hasieran nik uste dena bezala eskolan hasi ginen jolasten txikitan, anaia ni lagunak eta dena, eta nik uste hasiera hola hasten zela. Gero bai, pasatzezu pausua, igual pelota eskola batea puntatzea. Hasieran ikasketak Irunen hasi genitun, Irungoak gehalako, eta gero azkenean pixkat oihartzun aldatu ginen, LH Irun hola, eta gero azkenean hor pelotan afizio gehiago dago, gehiago ibiltzen geha, eta azkenean gero aldatzen joan geha. Gero Irungo eskolan egon ginen, gero berara, Añor gara, eta holaxe. Oso ondo ibili naizela emaitza aldetikan, bai joko aldetik eta emaitza aldetik, eta behintzat urte hona izan da, igo aurretikan konfiantza hartzeko eta nivel polita hartzeko. Momentuz nahiko lasai, bai aste hauetan nahiko lasai nabilela, ja gogoekin, eguna iristeko eta gainetik entzeko, baina nik uste presio gabe ateberreko partida dela, eta gero lortzen badugu lasai jogatzea, nik uste aukerak egongo diala behintzat pixkat estutzeko eta nervioso atatzen badea, pelea gutxiongoa, hori seguro. Ni behintzat nahiko lasai nago momentuz, gero eguna iristien ez dakit nola hartuko eten, baina momentuz lasai, eta aber gero zemuz juten den. Egia esan frontoia ez dutela gehiago ezautzen ez, askotan ez dut jogatu, baina bai. Aukera ematekotan behintzat nik bai Irunen hartuko nuen, hasi behintzat alde hortatik bai, hobeto. Lehenengo helburua, saiatu nervioso ez jartzen, dena lasai egiten, normalian egiten deten bezala, baina bakite bai oso zaila dela, eta momentuz presioi gabeatea disfrutatu, eta disfrutatzea lortzen eta partidu nahiten igual aukeran bat eukiko dugu, baina jakinda ere bai oso zaila dela bai irabaztia. Momentuz gorputza zaindu, saiatu ez lesionatzen, eta aber suerte pixkatekin, kontinuidade hori euki partiduak biltzeko, konfiantza hartzeko, eta nik uste geho disfrutatzea debutan bezala, baina beste partidutan saiatu disfrutatzen, emaitzak behitu gabe, eta nik uste lortzen disfrutatzea, emaitzak politak galdutela izan, baina beti hori azkenean ez dago zure esku, eta duda horrekin bai. Txapelketa guztia, generalian, behintzat, aukera euki jokatzeko, eta gero igual ustezuna bat hain ondo ez dela emango, igual uste baino beto ateatzen da, o alrebes, batentzako espektatibak juzu, baina generalian denak jokatzeko gogoak batzu, eta